Kirola, euskara, natura eta solidaritatea osagai horiek nahastuta zer ateratzen da? Helmugak izeneko proiektua. Orain dela urte batzuk, Ander Txakartegik kirola eta solidaritatea uztartzea erabaki zuen. Asmo horretatik, Helmugak izeneko proiektua jaio zen. Orain, handik ona munduan barrena dabeila Ander. Lasterketak antolatzen, lasterketetan parte hartzen eta bide batez jendeari laguntzen. Bere egitasmo laudagarrien berri emango digu eguneko errezeta prestatzen dugun bitartean. Azalore entxalada aguakate maionesarekin eta ontarraizka egosiekin. Gure entsalada prestatzeko erabiliko ditugun hilarrak Kortezubiko lapikote baserrian hartuko ditugu. Arkaitz Bilbaok bere baratzetik bildu eta fresko bidaliko dizkigu. Bigarren platera onjo kroketa eder batzuk izango dira. Segamako Oiarbide Arategikoak. Gipuzkoako kroketarik onenaren saria irabazi dute 2 aldiz eta dastatzeko aukera izango dugu. Jakiek gorputza eta burua elikatzen dituzte, solidaritateak ere bai. Kaixo lagunok, hemen txenao Ander Txakartegikin, ongi etorri, zer moduz? Ondo. Ondo, bueno, gaur etorria izonea horrekarriek ezakit trofeo bat, o zer da helmugak zehazki? Bueno, euskara, kirola, natura eta pertsonaren lau balore horretan, horren ingurun ibiltzen dan proiektu amets bat. Gauza interesgarria, lau balore esan dituta Laura geharra ditu, osea, dana elkarrekin izan berdik helmugak, ezta? Helmugak, hori da. Bueno, elkarrekin entxaladilla berezi bat ingo jau, ikusikoek, oinarria izangoek, azaloria, eta gero osagai hauek guztiakin, aberastuko dugu gaurko entxaladilla. Adi lagunak. Bueno, lagunak, eta Ander, garatuko ja nundik noa ibiliko gehan errezetakin, bale? Bueno, hemen ikuste duen bezala azaloria gau, ingo deu pusketak atea, pusketetan negoziko deu, eta gero ingo ditugu, ja behin negozita denean, hola pixkat mamitu, eta pusketatxoak ateako ditugu, eta hori izangoa entxaladillan oinarria. Izango basan bezala patata, entxaladilla batian. Eta horrei gehituko jo bai, egaluzia, hilarrak, 2 arrautza hauek egoziko ditugu, eta zuringo botako ditugu barroa, baitare tipulina lauki txikitan ingo deu, salteatuko ditugu, utziko deu ostutzen sartu medo lehenu eta sartuko deu bertara, eta gero hemen arrautzakin, ospinakin eta olilua eta gatzakin, mailonesa bat ingo jau, eta dena elkartuko jau. Eta hori izangoek, hori, ensaladilla berezilla, ensaladilla azaloriak indakua. Eta gero, ensaladilla aberazteko, ingo ditugu gauza bat baino gehiago. Bat, piperra, laben sartu erreta, eta gero tirakateako ditugu, entxaladia normal baten bezala gainean jartzeko. Hemen arrautza gai egozingo dugu oiekin batea. Eta ingo duguna, gero, arrautze gozillakin, aguakatekin, talimakin, birrinduko dugu dana, eta emulsio bat ingo dugu, eta hori jarriko dugu entxaladian gainean lagungarrire bai. Baitare, triste balin bat zion, pixka gauza gehiago jarriko ditugu. Jarriko dugu otarraizka hauek, ingo ditugu zuritu, egozi, eta egozitare bai gainean jarriko izkio, eta gero ja amaitzeko, binagretatxo bat prestatuko deu, tomate hau ingo deu azalak endu, pepitak endu taragilakin bakarrikan, oliba botako izkio, limoi pixkat, eta bai entxaladaiai gainetik botako jo, bale? Entxaladia salia izango ez, ezta? Dana, jaten zuete. Bagaituk, ondo emango gaituk. Bueno, ni hasiko nago hauesek egozten, eta ik jarriko aiz, adibidez, ostarraizkak sekula zuritu alditu gordinikan. Bai, jateko batez be. Baina gordinik ez? Ez. Bueno, engau. Venga, lasai. Ikin berdekenaek, jateakuan bezala burua gendu, azalak gendu, eta honea bota azalak eta gero gorputzak aragilakin hemen utzi, bale? Oire kontu, eta ni esan bezala azaloriakin hasiko nauk. Bueno, eta aldi berian itzen inberdiu, Vale? Bueno, Ander, eta leheno esan diak, 4 balore biltzeitura helmuga proiektuak, baina ere bai elkartasun proiektu baek, ezta? Bai, hori da, ez? Bueno, beran jatorrixe 2015 urtien Marrukosen hartu genuen parte Titan Desert
izeneko lasterketa gogor baten. Oso gorra, titan hitzak jabeak esatik, ez da, titana bakarrik utezetela. Bai. Vale. Eta, bueno, nik etxien, nire osaba baten bitxartez batez be, beti bizi zendot, kotxe zaharrak preparau, edo sozer preparau, eta beti Marruekosera, edo Marruekostik Indufera arte jutezan osaba. Eta, bueno, zelan Marruekosera gino izan, nik zane, araba goiez, soze geupe elkartasunen bat, eruteko asmue. Eta, holan, 6.000 euro medikamentotan, eta 3 metro kubiko erropa erugendu zen Marruekosera. Eta han etorri nintzen oso berotute, ez? Esaten zei txikez, aurrerantziko olako proiektuek, egin olako gauzetan parte hartu, eta hor... Eta bihar du nahi lagundu benetan, ez da? Bai. Bueno, geu disfrutau eta inori lagundu alezen ezkero, ezin hobe. Ezin hobeto, ez? Eta holan sortu neban Elmugak proiektue. Eta, Elmugak sortzen milela, bizkat krokizio bat eitzen, nire helburue edo ametsetariko bat izan 4 baloren inguruen ibiltzie, eta balore horredi euskara, kirola, natura eta pertsonan baloriek. Eta gero beste ametsetariko bat, egunen baten, 6 kontinentietan olako lasterketak gogorren baten parte hartzeko ametsa, ez? Euk. Neuk, eta nire ingurun beti zorionez jenti dabil, eta naiz eta buru bizibili edo gehitxuen agertzen azena neu izen, nire ingurun nire moko beste zoro batzuk badabiz eta ekipu beti topetot. Baina adibidez, ni ulertu daten, zenaek, antolatu karrera biek, o 6 kontinentetako olako karrera potentetan ibili? Hori, antolatute egoten di horrek karrerak, eta zain ikun, eta bertan parte hartu, eta, esan doda eta grina hoea manarea, ez da? Bai, eta lehen, saiatzen nintzen, pertsonan balore hori adibidez, bertako behar izanen arabera, eruten bertara laguntzie, eta, azkenengo urtietan, inderra hemen hartu da, egiz esan nire helburu hemen parte hartzi esan. Jendia jakiteko historia hauek, bizikletan gainen izate ditu, no? Bai. Oso txirrindulari jaiz, ez da? Kirolzali beti zena, eta esan dudamun 4 balore hortan, bat da kirola, eta kirola, batez boin arte ibiliga bizikleta inguruen. Baina, lehenko urtien egin du beste ekintzatxo bat, eta hor, mendi buelta bat, edo trekkin bat eukien duen, eta horrek albidetu ban, bizikleta mundutik aparteko jente batek be, parte hartzera, ez? 3 maila egin duen oinez. Bastante trekkin potentia. Gauza, simpletan, Sausko playan vuelta bat ez dezke mango, lasai, Hori bai, lantzimin hori bai, Tokatuko ez. Manteka du jaten. Manteka bai ematen eura, ondo. Eta adibidez, historia haue guztiak, esan dekere bai, 6 kontinentetan nahiko gualain, Afrikan indao, ez da? Europan pentsatzeate bai. Zenba gelditze zaizkik? Asia eta Amerikan be bai, egon lehenengo Marruekosen, Afrika zapaldu gendun. Gero, Mongolian egon ginen, Elmugak proiektu bera sortu eta lehenengo viaje egon karreri Mongolia izan. Asia zapaldu gendun. Urrengo urtien Kanada, eta Amerika zapaldugu. Antartida eta Oceania aldea gumerdek. Bai, Antartida gatxe izango da, geukizpogu antolatzen edo, baina, ez da... beste amets batzu topetan azibik eulazter. Eta adibidez, Mongoliako proiektua bertan jun, eta zeintzen duten bertan. Han Mongolian diskapazidade fisiko edo psikiko bat dauken umiek, gobernuantzat ez di existitzen. Eta orduen, durengoko... Ez daka ez da denia? Ez di existitzen, diskapazidade bat daukezu, fuera. Fuera, ez daukezu hori. Etxekuan arropao eta... Eta durangoko ONG batek bertan dauke eguneko zentru bat, eta, bertan egin duen 5.000 euroko ekarpena, eta, bizitzeu egin duen leku hori, eta izan, umik oso egoera gogorrin ikusi egin duzen umiek, eta, guk bertan ekarpentxo bat egin duen, eta, ez dakio asko mejoreko egin dugu, baina, Zose, esatera, beti, zose egiten baek, daneako balit joik, ez da? Bakoitza zose ingo baenian, guandik eta gehiago, ez da? Hemen bai jarriko totarra izkate egosteko garaian, baina bituzak, hemen ingo ziunaek, guain, oso txukun indituk, eta hemen, normalen eukitzile, tripantzeko zerbait, eta ingo ziunaek, hola in, eta teite zioa, bale? Kusi alde nola? Hori janitxo, beti. Hori janitek, proteina bat ezkak, Beitzak, hemen atzekalden sarte zio, honekin eusteiat, eta teite zio. Aberraz matzeken, hola urrenguan ez ditu jaten. Vale? Labana txikilla hor dakaneak. Betu, egite ziotenek trukua, enbede puntakin, porque arrapatzen baino puntakin moztuitek, arrapatzen ziot, eta hola zanpatzea eta atzekaldiakin ateatzen ziot. Vale?
Vale, oso ondo. Hola garbi zo doia, 3 hauek bai garbituko eskiu, eta gero gostea sartuko eskiu. Hoxe golaxe, eta nik hemen esku garbituko eskia bai. Eta bueno, eta Kanadako proiektuan adidez, o Kanada junitzanian, ze topatu banan. Bueno, gure beste baloretariko bat, euskera da, ezta? Eta bueno, saiatzea, euskal produktu eruten, zorionez gainera proiektu hau inderra hartzen doie, eta Espiuk, Orbea, Ternua, beste marka batzuen arti, euskal marka izango nuke potentiek datozela guaz, edo gure proiektuan parte dizela, marka horrek. Eta Kanadara juteko ginela, basatena, Kanadara ze laguntza edo, ze karpen eringo zu, bai gaurrenengo munduko haituko bezala, ezta? Oso ondo daz. Eta, euskaran baloriei, garrantzisi motie pentsegu duen, eta ziginen euskaletxe bat topetan, edo bertan gainera geuk pixkat, babes bizkat eukitxeko, azken baten munduan beste puntara... Beste punta eta gauzak ondo lotuta eukitzeko. Dezaten dugu, arajundekun zoze itxeko. Eta hori lotzen gen bizela, erdi txartolotute genken, ez gendun gauzan askorik lortu. Eta Bilbora heldu ginen abioie hartzeko, sartu ginen abioien, eta ordubi abioiek arrankau bez, kin, arrankau bez, Munitzen 2 orduko eskali genken, eta Munitzera heldu ginenerako abioie baia junde eguen. Eta kasualidadez aurreko egunien, Vancouverren bizan markineko neska batek, bere telefonu Moskun, badazpada dibazu hartutan. Guk ez da ubiko, baina hartu badazpada. Eta deitxu Eta zeituan, iritsi baina lehenu ja, Munitzen ja lehenengo deixe, ez? Eta deitxu bentzen esan zen, menga Munitzen, da hau pasabaku. Eta itxain, telefono bate emon gotzut, eta deitxu tipo nahi hartu na telefonu, deitxu neban, eta berretxuar bat, justo mundu zelako txikixean, berretxuar gizon batek hartuzten, 16 urteko gizon batek, 16 urtaz berretxutik soldautziei eskapuz aldetako gizon batek. Eta deitxu nintzen da, mende deitzetzut, eta azizan berbetan, zein da, eta berretxuara izan da, nunguza, eta nie ikangu da, baserri izan da, laoz, mundu zelako hori, eta egitz izan, Tomas Ugarte buru da, bera, deitxu espagen kixo, eta berak hartuz boskun, Bulondin Munitzen egon goinen, edo Vancouverren aireportun, ez? Oso laguntza ondixe Moskun, eta eskerrak berai, euskerik indarra ondixe hartu ban. Orduan Kanadan indarra euskara eman zenioten atope, eta gainera, karreria maitxu eta bertan egunien, euskal jaixe tokete zan, eta parte hartu duen... Kasualitatez, dana... Gauza ona. Gauzak ondo urtezko. Vale. Ze musko karrera izan nuen adibide esangoa. Kontatu jak leku bakotxean ze karrera mota dituan. Oso desberdinek, ez, danak. Eta batez be fijetena, aventura kutsu bat euki deixera, ez? Txate guztetan hotelien lo, edo kampinien lo, edo lurrien lo, edo lako hori. Eta adibidez, Marruekosen, Titan Deserten, da Berue, 45 gradu egunero, gabaz bero, eta ez da erretza ez. Gero, Mongolian zan beroik ez, baina Marruekosen estilora ajunda ez portu hondik barik, baina luziek eta ajunda oso... Zema kilometro gotxoera bera? Eun da piku egunero. Eta zin, bisek igur basamortuek, baina bata basamortu arezko basamortu, eta bestie bedarra eta basamortu berdi esango dunke. Eta Kanada oso desberdine, nik bastante despistau harrapau ninen izango duke, descenso asko, gaur egun hemen asko iruten da hori, baina 2018 urtien, ez zaun horren besteko... Buena idek asko sartzen indarrian. Indara bizeletan descensuten eta danak topera, baina orduan, guinenara bastante berde, eta oso dana kriston rampak, oso politxe, oso basu politxek. Ideia asko ekarri zen dituzten orduan handikan. Ideiak alderre bestute, han bizi dabe kultura hori Kanadan, eta oso desberdin. Eta gero ja, Saudi Arabian, Marrokozen estilora, baina hainbeste beroik ez ondineik, segurtarri esan, baina bero. Hori agustuan gunezkeo, ezin nin. Doble gogorri zengo zan bai. Bueno, Ander, hemen egaitu gitzein daitzen, jaia gauza asko martxan jarrizkiu, azal horiak, garrautzak, otarraizkak eta piperra labian, eta lapikote baserria jungo gea, ikustea hilarrak nola, hasten dian. Guazen bertara. Eguerdion dan hori, eguerdion Joseba, eskerrik asko berriro etortiaren, Harinauko programan, engenun berba, beraka samurreri buruz, eta gorrengo berba, hilarrari buruz edo gizantieri buruz. Ni Arkaiz Bilbaunaz, honek atxekoa lapikote baserriko invernaderoa diez, eta hau, paisaje politxe, Urdaibai da eta Kortezu bidauz.
hemen gauz Lapikoteko invernaderoatan, eta guk gizanti edo iarra batzutan landatzen gu invernadero barruen, eta beste batzutan invernadero kanpoan. Invernadero kanpoan be nahiko ondo zuberteten deu, baina nahiko harina hau estropieten da. Da barazki bat negukoa, landatzen da más o menos ja udazken hasten danien da temperaturak hasten dizenien bajatzen. Gizanti dau entutoretako honegaz sariegaz, era apurtxuet trepadora moduen, eta ontxe momentuen gauzela otxail partien, urtarril partien jazten gara batzen. Eta lekak batzeko oso forma erreza txamarra zitzen denik, hemen sakatu apurtxuetak, eta holanik, hartzen dit lekak. Batu eskero txiki ez jauten, lagrima estilora alda jan, da dau pasada bat. Eta holani dauenien, deko azukera pilo bat, baina gero handizago editzen danien, hau dela, por ejemplo, formatua, oso nutritiboa direz. Leguminosan familikoa direz, eta horren anaizeko lenguzuek alditzen dizela, abak, tirabeki, kontxe nahiko modan dauzela. Eta, bueno, hemen ikusten zuen moduen, hemen dau lorie, eta lorie transformazioa lekara moduen. Kendu ingot lorie, eta hemen ikusten da, zelan dauen, lekie, barri-barri. Zapore aldetik oso gozoa direz, niretzako. Eta produktu hau jateko, aldozu jan ensaladan gordinik, niri gehien guztetea azten formatua da salti eta burtsuet berakatzagaz, pernilla purbet eta arrutxo bategaz. Perfecto. Zera menestra baten, edo paia eta botateko, edo beste dozein guztetarako. Lapikote baserritxegaz hasi ziren neurea itxitxe eta moman, gero nire emak hartu man, eta ni hemen ez egiten dut bai, biherrien. Ja ikastola eta leruten go, supermerkatu eta labe bai. Bueno, Joseba, eskerrik asko Lapikote baserri etortearen berriro, hemen dauz iderrak, eta ni zuritxaroten nau una etorteko preparetan, bale? Venga, eskerrik asko eta horren arte. Agur! Haupa, arkaitz, eundoko tinglagoaka, goideko zenbat invernadero eta zenbat jaki goxo iteituken guretzako. Ze gauza ona, esan deken bezala, atea itzan, ateaiz eta ateako aiz. Guendikan gauza gehiago utzi berizkibuk eta horrela jarraitu eta gurian jarraituko dugu. Bueno, hemen txe, otarraizka betu egozitia, tita batian, ingo deuna da. Ura kendu, eta itetutena da hemen ura gelakin, bestela erregosten jarraitzen dira. Orduan, txak, moztu iten dugu egostia, bale? Iepa, errenauk, ia. Botako ditugu bertara, iepa, dago bizikan ziok. Eta hau egin goitugu, ondo oztu, geho, hola eoteko, inberriak gogortxuak, baino xamurra barrutikan. Arrautzai gelditze zaio guendikan, 3-4 minutu. Beitu, nik hemen hasiko nahiz hau mosten da salteatu inbiardi hau, eta ik hemen tomatiai inbiardi hau gazala gendu eta pepita gendu eta lauki txikitan. Zenaiko lan, ez da? Gauza gehiagin. Asko ez komplikau, Beitu, zuri gailua, eta nik uste dut honekin ondo moldatuko aizela. Zeatik honek zerrak aska, eta oso ondo zuritzeko, bale? Eta gero, behin dana zuritutak eginen erditik amostuko jau iriki, eta goiara batekin pepita gatea, bale? Emango ja, ni goiara txua ebai, eta martxan jarriko gaitu. Bueno, eta azken aldi honetan, abile bai, dokumental bat eharra inuan, ez da? Bai. Barro-barroaino iristeken horietakoa, eta kontatu iku zertan datzan, da zer deken, da nola hasitzan historia horrekin. Bai, dokumentala da proiektuen izen berreinaz agertxo pirata, ez da? Eta bai, izan barruk asko ikutu eta asko emozioneten dokumental bat da. Eta zein nuan agertxo pirata? Ager bertxuko mutiltxo bazan, 6 urteko mutiltxo bat, eta 3 urte eukezela leuzemia gaitza diagnostika dutzen. Eta, hasieratik zentunean, bere familiziai sozelan lagundu nahi netzen, eta batez ben nire ametza zan, ager gaixoik egun arte horretan, bere gurasuek bere onduen egon alizetie. Eta, holan sortu neban agertxo pirata proiektue, eta proiektu hor barruen nire helburu esan, Euskal Herriko 7 hiriburuek eta Euskal Kostalde guzti zeharkatzie. Eta ibilbidi preparatu neban, eta 600 kilometro urtete ben, perfecto, 600 kilometro, 600 euro batzeko kapaz bana, oso posiko ingo nitzela proiektu horreaz. Eta holan agertu nintzen, agerren amana deitxu nintzen, da, Jolanda, zugaz nahi egon, eta, hasi nintzen proiektu azaltzen berai, eta, karo, berritxutik kruzezera egunero kilometro txubatzu daz, eta galdetu nintzen, dirue, eurek bibeben, edo norentzako nahiko leukien diru, ez da. Eta segundu erdi ez bandu dau agerren amak aspanobaz, ez aztela, ez?
Eta nik, bueno, zorionez, Aspanovaz orduen eneban ezautzen, baina argi atu baten, Jolandak ezpaban dudau momentu baten be, Aspanovaz zozer importanti ez ala eurentzako, eta Aspanovaz da, minbizixe deuken aur eta nerabien gurasuen elkartie. Ona, jode, oidek historiko horra, ez da, eta... Bai, izan, kontetan be, koste itxegate eta emozionak, bai. Ai, ama, bai, itxi gabeko historia ituko hiek. Bai. Maitasun asko eta hitz gutxi izioko. Bueno, eta orduan hori hasi guan, eta nola jarraitu zian proiektu honek aurrea? Bai, lehen esan dudan moduen, nik saiatzen nintzen lekuko beharrizanen arabera, ekintzaren bat eitzen lehen. Eta, zelan nire helburue 2020 urtien Transpir lasterketik horretzizan, Biarritzen urten eta Kataluniako Rosesera arte, oso argi gatu daten, laguntzi hemen izango zala, eta laguntza hori hemen izen bi bazan, gerreaz, segizenak, orda nintzen ez da. Eta holan hasi nintzen prestetan, eta azkenengo momentuen, posaketa batzuk urteztien, ezin izen nintzen Transpirera jun, eta 2 hilabetera Saudi Arabian, aterri zeunean beste Titan Series izeneko beste karrera baten. Eta, han ez gendunen laguntzarik egin, baina han saiatu ginen oihartzune emoten, ez, proiektu honi. Eta junitzen crossfunding bat sortu gendun, Saudi Arabiara jun orduko, diru lortzeko plataforma bat. Bariseku baten sortu plataforma hori, domekan jun Saudi Arabiara, eta astebetera etorri nintzenin, 1.800 euro batute geunkezan proiektu horretan. Hau da, nire hasierako helburue hirukoiztute, ez? Ona. Baina urtarrian amaier izan hori, eta oso posik eta oso arro, eta oso esperantzatzu, ez? Proiektu hortarako. Baina gero justo pandemia etorri izan, etxien sartu biderze ginen, eta dudazko eukin itxun, ez? Einalko zan edo ez, edo... Zer gertatuko zan? Bai, preparetako bastante gatxe izan, baina zorionez, pixkata zigenin pandemiatik urten, inguruko jentie prest azaldu zan, eta gogotzu, ez, laguntzeko, azken baten, ideie bai izan nidie, baina argi da, honako proiektutan gauzak ondo urteteko jente askon bierra dagoelatzien, ez da, eta nahizetan ni agertu... Ideia izan, o lo que sea, bai. Bai, eta nire buru agertu... Horpegia mateuna. Hori da. Eta, azkenin, heldu zan ustaie, eta ustaiak 25 urten berritxun, goizeko 9-etan, eta 32 ordu egin de, domekan arratzaldeko 5-etan. Artista gutza eiz, Hostia. Ai, ama, eta oitana biziletan pentsatzea, no? Zema kilometro ditu? Bai, 600 kilometro justo. Baina, nik ez daukete nire burue kapazide bat dauketela hori eitxeko edo 32 ordu horrek. Azken baten gau pasa bat da, eta gau pasan zerbeza geraten, okerra gari ditu, paliza handuxe motetzau gorputzai. Soiez pausu, helburu txikixekin, muga txikixekin, jenti asko inguruen, eta hori da politxe ez, eta gainera dauketolan bizkat, jentik esatezten ez, zaila gogotzu dongo, zaila dana pasetako, eta ez, dauket heltzeko gogue, momentu heltzeko, eta bidiaz ditzifrutetako gogue. Bai. Edarki, eta ze musatea guan historia. Oso politxe ez. Zatuten modu, buruen nauken idea bat, beste bat urte bat, baina askoz nik xume eta usten eban, engo bendule txiki, baina bertxuko plazara heldu, eta hor, haukin itxun lagun batez inguruen, dana preparetan azkeneko pare bat higien, baina salidan montau benaz bakarri, jazan, zer da, men. Eta ero, jentiek habituaiamentu itxeko geunken furgoneta bat, eta hori, nik eguzten eban, egon gozi, habituaiamentutan bakarrik, eta ez, eta horrezin, korrikako furgoneta itzen da moduen, musikiez, animetan, bidien hainbeste jente kartzizan gure gana, eta oso emozionanti izan, ez? Eta bide guzti, logureik ez gendun euki, oso herri guztia bat ingo guan, ez da? Bai. Azan da moduen, bidien behente asko, baina herrire sartzeko, agerra eukin eban zain, bizikletan, berabe, eta azkeneko metruek agerra eta bisok batera ingen duzen, eta udaletxe atzetik justo herriko plazara eta rekta hortara heldu nintzen da buru altzen ebanin, gogun dauket, bajatu inebala segizien, zer da, men, nik pentsau aldin jente asko, bisotz asko ikutu ban, eta hori dalata 12.000 euro batu zin proiektu honekin, ez da, eta danon arte batu gendun, bai, oso politxo, oso... Artista gutza aiz, eta ibezleko jende gehiago berdiuk, alaek. Bueno, eta dokumentala, ja eman dezu bemenutan, o guandik ane bai ematen aizateo, o nun ikusteko aukera eukiko jau? Bai, zorionez, izixe astero gabiz emoten
dokumentala, Berritxun, Lekeitxo, Markinez, Kion eta egonga. Eta, bueno, gero hainbeste herritzen, ez? Bai Bizkaixen, bai Gipuzkun, egongoa Elorrixon, Orozko, Bilborroken bai. Eta, bueno, hainbeste 10-15 herri bintzetia lotute daukauz. Eta, bueno, hor daukagu berezitasun bat, itxolapiko bat ipintzen dugu. Eta, jente ikustera datorrenak, dokumentala ikustea gero, kanporuzkoen dauke aukerie, itxolapiko horretan, dirue botateko. Eta, diru hori, bai, azpano zentzako izango da diru hori. Eta horren adibide, lau herrien eta 1.000 eurotik gora goiez batute itxolapiko horretan, ez? Eta jenti oso... Neuk esatiz da ondo, baina dokumentalak bisotza ikutzen dugu eta jentik poltzikuk tranquil usten da, bela uste. Ai, ama, bueno, horrin berdiakena hemen, zuritzen nauk arrautzak, eta horrin berdiakena nire txikitu iskiat hemen azeitu nahuek, inbertitu gaur bai lauki txikitan da berta gota dana, bale? Bueno, eta guantxe orduan, horrekin abi bulu berradi, o proiektu gehiago askazu buruan, o gehi seguru zeo zeukiko ekela, ja, egon guaiz tramatzen besten bat. Bai. Lehen gortien be, izan, egin duzen, ez da proiektu txiki deitzetzau, baina ezin txikisek ez, azken baten bat Berritxun urten, arratzaldeko 5:00, bizeletan jun gabe guzti lintzara arte, 13 ordu egin duzen, 255 kilometro, heldu lintzara, aldatu erropak, jantzi mendiko erropak, eta 3. maila... Esuan nahikoa. Hori izan zati bat, ez? Vale. Igo gendun 3. maila, da horreit izatu, txikixe moten da, baina, karo, bizeletan jun, 3. maila igo, bajatu, aldatu erropak barriro, eta buelta bizeletan... Berri gora. Bai, berretxurut, ez? Eta gero, bueno, kalien nahi gendu nahi lo, abentura kutsu bat emoteko proiektu bai, eta ume batzuk lagunduzkoen Iruña pasautero Berri Ogoitin, eta ume batzuk jolazten egu esan, iluntzen eguen, eta esan ez, guk loitxeko lurrien numaitzea terpe bat edo, eta eurek lagunduzkoen, eta nik hori anekdota hori, oso polit modun, ze, bueno, gu umiei laguntzen, eta gure proiektu honetan umiek lagunduzkoen topetan, ez, da gero euri azaldu hori. Eta gero beste bat egin duen, Berritxun urten, eta Baionara jun gabe guzti, goizeko ordubiztan urten, goizeko 8:00 heldu Baiona argitzen neuela, eta hortik Muskizera arte Euskal Kostalde guzti pasau, eta Muskizen kalien San Loitxuk azmue, ezkenin garaje bat lagazkuen, han loen eta Berritxure. Eta urteme, beste agertxo pirata 2.0 edo izeneko baten gogu, 700 kilometro, eta, bueno, hor gabiz, buru belarri, hori prestauna irik edo... Makinatzen. Bai, hori, prestetan. Ona. Bueno, nahiko lan aurreatu jau, eta bitartian jungo gea, oi arbide, Arategira. Ikusiko zu ezer nolako korroketa dituen, eta gaurkoan onjuanak, adi lagunak. Nengoen, patxi beste. Ai, ama, kuadrilla, baina ze itxura korroketa horiek, Bai. Ze etxetan ez diak jaten korroketak, ze gauza goxua, ai, ama. Eta gero gaino olako arrakasta eta olako premio geukita, daztatzeko irrikitan hau. Bueno, lagunak, horrela jarraitu, eta nita hander gurian jarraituko dugu, ezta? Bueno, hemen entxaladilla bukatzeko, azteko eta behin, maionesa egin behar diogu. Zemuz moldatzen maionesa egiten? Bueno, ondo? Txarto ez. Txarto ez, bale. Bi ingo jau, bale? Bi arrautzekin. Desente behar diau, zatik angeo nola ensaladilla guztiantzako beharko jau zerbait. Ekilorea, oliba txorrota botako joke bai? Bueno, nik normalen beste ez. Ekiloriakin, venga, ba. Gatza de bai. Eta, beste gabe, bi arrautzak, ospina emendakak, dana jagota, txerrota bat, eta ire kontu, bale? Ni hemen gero gainen alinatzeko, erabiliko dugu bai, hoixe, eta hau preste ukitzeko ja guztiz, ingo jotena da, limoi pixka gota gainetikan. Bueno, eta hainbeste proiektu artian, basegiat oso ralizalia izela, ez da, Ander? Bueno, geldik ezin egon da. Geldik ezin egon. Bai. Motorrotza, bizileta guztezen, baina motorrotza bai, Bai, bueno, azkenengo 18 urtetan bentzet, eta lizentzizi bentzet, eta bai, ibilina, eta bueno, ondine kotxi etxin deuket. Bai, Eta... Ze kotxe erabiltzeko, ze kotxetan ibili zain, ez nola izan dekor evoluzioa, bai. Bueno, hasi nintzen, lehenengo AX 4x4 bat, oso gitxi ikusten di, baina, bueno, montau gendun AX bat, txien lagun artien, gero ja saksuan motorra, suspensini eta gauzak hori, baina bai, lur gainien korritzeko, guk gainera guk lagun artien preparaute eta holan hasi nintzen, bueno, AX hori preparau eta gerra bizkat emonairik, izan, beti, prototipo bazan, orduan gaur baino mekanikak itxiak einkixen, eta beti faiu.
Eta, bueno, holan hasi nintzen, eta gero, bueno, tartien beste kotxeatze peukutxuaz, baina 2008 urtetik ona Citroen Saxo bat dauket. Saxoakin. Eta hor nabil horreaz. Eurrian, Bueno. Ona. Denbora pasan. Denbora pasan. Ni guantxe basek atazaina txiki bat indeuna guana gutxi launekin ez dakit lotza mati eta gana esatia. Baina, behitu zake, nik kotxe basekat, bueno, ez tekizton kotxe, baina, bueno, bastantekoa. Giosekat lagun bat, bi kotxe dazkarek. Bat da Range Roverra, eta gero daka beste kotxe bat dala Opel Corsa GSI-a. Eta esatizu, elurreta guazemak azte buruan, eta esatizu, ire kotxean jungo gaituk, nire kotxean, eta beak, nire kotxean jungo gaituk, bale, ire kotxean jungo gaituk, Range Roverra sekak, nire baino haundi jo ba. Eta tipua zetortze zaitek, eta zea, GSI-akin. Eta esatizu, ondo laburotik, zeite geseiak itxe, lurretak itxastik. Bai, guantxe prepatu jatela, disko jarri zizkiotana ondo ziok, eta geseian jungo gaituk. Eta han jungintu ani, guendala gutxi, geseian elurreta. Oitek, eta zea, barre lion entzuten, da no FX, da, zea, taroita margarren amarka derongo baintuan bezala. Korsa Erraituk, kotxiak, oiek, Nire kotxi izan lehenengo, holan kotxe gasolinazko potentie, Korsa GSI bat, bai. Egia zan kotxe gorraituk, eta gero elurretan da nahi jo ez, ondo ibiltzituk bai, oie, gurpil iztuak eta kotxe ligerituak eta angora guteituk. Bai, lehena pentsau ani juten jela bintzet, gero gaur egunekukin konparaute, bapes. Baina, bueno, emozinoi barrun volantik tardar, Fernaueran eta... Gu juntuan egia esan gaur egune bai, kotxe hundio jekin da autopistan da, 120 jun berda gunea, zenean kotxe sarrakin juteiz, da lasai jun, eta arki pasain, un parreara botaken dituen egia esan, aia ama. Bueno, zetan nahi dituan, ja burua gunitez eta. Bueno, bai, irekotxiak, eta bueno, eta realitan, txapelketetan parte hartutzen dek, eta ze arrakazta eukituk, o baten bat irabaziek, o noiz izan dituk? Bueno, hor arrakazta beti galdu, naizta zoze irabazten bazu, beti galdu, ezta? Da bai, bueno, izan, hasieran, aikiz horreaz, esperientzia txarra ez, asko ikesi gendun, bai, nik eta nire ingurukuek. Baina gero, bueno, Saxo ikarri gendun izan genke, ziginela, behintzat karrak amaitxu bidean modun, eta... Amaitu behintzat, ona. Bai, eta justo 2008 urtien ekarren eban kotxe hori, eta urte horretan Kopa Hancock behitzen dan, Kopa bat irazen duen. Eta zer dek zehazki Kopa Hancock hori? Hancock da errubera marka bat, eta horrek antolatzen dugu kampeonato bat, rally batzuk eta rally sprint batzuk, zuertia eukien duen, kampeonato hori irabazi gendure, ez? Makalak egizeten jarraitze hau, baina, bueno, ez hain makalak bez, urte horretan behintzet. Ilusioakin jarraitu behintzat, ez da? Bai. Bueno, guantxe hemen, eta gero motorra egurre ematen, eman lazai, Eta gero, 2013 urtien, Lehar Zibeiko rally xe, podium eitzeko aukeri aukinean, eta egun horretan gainera, Sergio Vallejo Porsche bateaz, Espainiko txapeldun etorri zan, beste M3 batek iban bigarren, BMW M3 batek, eta ni Saxotxu bataz, hirugarren sartu nintzen, pasau ez, baina, azkeneko tramu lortu nuan danen aurretik eitxie, bai, podium bat egin duen, eta azken baten, ez onanarieko, eta ez urrengo karreran ezin eban urten, ez, pentsaurik, barriro podium bat, edo ez, hori behitxu, astro guztik alineu zin, eta hori zuberta izan, eta esperientzia hori, nintzeko eta lagunentzako, ez? Azken baten gure... Karo, hor zen bakarrik ibiltzeaiz, edo kopilotuakin ibiltzeaiz, o... Kopilotuaz. Beti kopilotuakin. Kopilotu bat, ordunen eska bat erutenean kopiloto, eta arrezkero be lagun bat eruteot, eta gainera nire babesleteako bat da bera, Sportetx enpresako lagun bat, eta gehiz izan guk, lagun hartin gorretze hau, eta lagun hartin korri du, eta ondo pasau, eta... Bai, ondo pasetako esperantziaz. Bestela hobeto txian geldiu. O bestela hobeto txian geldiu. Bai. Ondo pasau erik, hori gaurrenengo... Bai, azarrin ibilita eta kontraixu gehitxekotan, diru asko kosteten da, denpora asko, ez da merezi, azarrera juteko. Zu orduan mekaniko pixkate basea, hor pixka mekanikoa izan behar da, ez da? Bai, diru egizpekuzu... Guztiz. Bai, pixka baino gizia izan bizu ez da, bai, gaur egun irakasliena, kotxien mekanikako irakasle. Bai, Eta, ondo kontrolatzek, iki? Ondo kontrolatu kotxe hori bai bintzet, ez da? Kotxe iria bai bintzat. Bai, horri biltzea, bai. Ondo zuok, hori alde batetik da hobi gehiago ere bazkak, ez da, basekia bertxotan aditua eta artista, eta horre otea izela jurau lanetan da dana, ez da? Bai, aditua, ez da, baina, bai, bertzo
Zanik oso bertzo frikixen ari, oso bertzo zaliena. Eta, bueno, azkenengo, amabi bat urtien edo, Bizkaiko bertzo elkarteko epaietaldiena bil. Eta, bueno, azkenengo lau edo bost final bintzet, epaitzeko aukeri eukiot, eta inorreztak ejau momentuz, así que zoze ondo benga. Zoze baino gehiago, aquí, la otra, horra, abin. Puntxako aquí, ni. Bueno, hemen, olio pixka bota berdi gona. Eta, bertxo bat botako aluan, bertxo botatzen abila alaiz. Lehen tabernan da bai, gaztetan 3-4 tragoaz. Trago baseka, bai, Oso losatexena, nik ezagut, eneuke tabalau bat ere urten da kanteko. Bertzelari honana, etxin, dutxan, ez da? Edo alabei lotan dauzela, lo hartzeko, ez dakit, igual aspertu ingo di, nire bertzuekin, baina, bueno. Eta orduan lo hartzeik. Lo hartzen da, bintzet. Zematu mehazkak. 2 ume, eta batek 6 urte, eta bestik 3 urte. Vale, hori nehatzeko abil, nik 7 lau. Hortxe, ni urte bat berandu zintzen martxan. Vale. Ona. Bueno, hemen, betu, hasi berraitu, gure entxaladia montatzen. Osagai guztiak presta eskau. Hemen indegu gorringo atea, zatik entxaladian barruan, bakarri zuringoa gotako diogu, eta gorringoa gainean raiatuta gotako diogu. Hor, listoakak, ez da? Listo, dau. Vale. Bueno, eta zez lasterketakak hor, zateken nahi, hau, pentsatzen egin duzen ditu alengo, baina egin nahi diat. Bai, bideukaz hor batez bez, bat, nesan dudan modun, 6 kontinentietan nahi dudanez parte hartu, Australiako Cocodrile edo ditzen dan Cocodrile Trafik. Gaina Oceania inin biardek, ez da? Bai, horrako, allá Antartida gaitxe izango da, baina hori, ziklo hori amaitzu alizeteko bintzet bai. Eta gero, mountain bikeko la meka del mountain bike edo esaten dana Cape Epic, hori da... Cape Epic, bai, Cape Epic, da hori Sudafrikako karrera bat. Eta, baten eukinan erdi eukeri eguteko, eta, ezin izan eban jun, baina bai bada nire ametzetariko bat edo... Bai, ez totan haulan, errepetidu barriro lasterketa bardinera jun, nahitxu horren beste titzen, ez da? Bai, antzekuik bai egin dudaz. Esploradoria pixkat, ez da? Bai, eta gero, esan dudan mogun, adibidez, Sudafrikako karrera horretan, daukez eukeri edo kampinin loitzeko, edo autokarana bat, edo hotela. Eta nik kampinin guzteko jaten, ez? Azken baten, badakit gogorra dala. Naek abentura bizi, ez da? Bai. Bueno, hain jakenak, azeitu nahi edazkakenak, erditik moztu adibidez, berta botatzeko, ni hemen jainakola puskatzen, hola eskuekin beti pixkat, ikusten zue, egosita daula, baino ez guztiz, baizik eta gorputz pixkat eukitzia, papilla ezitia, eta honea botako jat, eta inberdetena da, osagai guztiak bota, maionesa bota, ez da maionesa gutxiak hau nor, baina bueno. Eta guantxe bota dituken lasterketa horiek, zenba kilometroko baituk? Bueno, hor karrerak danak gabiz antzera, ez? 1 kilometro inguru, baten batek eukireke, etaparen batek, 80, da beste batek, 140, ez? Baina, normalien horri biltzen di, eta 5-6 eguneko karrerak izaten di, ez? Eta adibidez, Transpir aurten ekainien korreikotan karrera horrek, 7 etapa daukez, eta etapa batek daukez 120, beste batek 140, eta, oso potentiak, ez da? Bai, papelan gainin erratzak emoten dabe, baina... Vale, eta ze gustatzen zei kasu hortan, zeaiz? Moendik eta etapa potentio hor puntxago ibiltzeaiz, edo... Ez, nik, beti zatez, inderra ez tekut, nik inderra asko, baina bai luzera, orduk aurrera junala, hobeto jutena, eta... Nik geota okerro, geota kilometro bat gehiago, geota okerro. Geota gehiago, geota hobeto, erik artista. Vale, eta zindek ire kilometro potente hori, eunetik aurrera gazteaiz fuerte, o ze, nun hartzituk? Nun hartziaiz arerilloak atzian usten? Hori momentu baten bez. Momentu baten. Atzin arerilloak ez dutizten, ez da, ez da, horlako karretan nire helburu ebe gainera ez da izeten aurrien, nik abentura hori bizi, disfrutau hori. Goxatu, ondo bukatu. Bai, eta bizitzarako beste esperientzia bat, ez, ralixetan modun, bertzotan, edo gaur zu azamen negozik modun, ez da? Aventura bat geixa. Aventura, galanta. Eta lasterketa hori eta, beti izekuteaiz, famili giruan, lagun giruan, edo nola moldatzeituk? Lagun giruen, ez? Lagun giruan, horregatik gustatzen zeizki girean beste lasterketa luze. Hori da, ez? Bizi zen, ez? Azken baten juna ara hori disfrutatu, esperientzia hori... Leku berriak ezautu, ez da? Kuadrilla giruan ibili... Bai, amaitxutegun zerbeza bateran, da... Guzur batzuk entzun da beste atzuk kontau, ez? Guzurretan, no? Ez lekeitxe aldin, guzurretan. Ona. Bueno, ikusi zue, hemen, entxaladilla. Vale, azteko eta behin. Gero hemen gainuntzekoak ingo dugu. Hemen, behitu, esan duen bezala, otarraizka pare bat.
Gero, aguakatek eta arrautza eta limakin indeun, emulsioa, goiadakada bat, pixka gehiago, kiztun hasiok eta probatu ja eta berkatza zen musikan da kiztun goxu hasiok. Botako ziot hori ere bai, hau bai, bale, piperra bai bota behar diou, ja, horrela, venga, bale, oso ondo, hemen inbiar dieuna da. Abituzak hori, berez, ensalaia barra bota berdi, baina astu intzaiten ez, bota hauekin, eta horrekin batea botako zio. Bale, bale, eta amaitzeko gero hau bota bertziot, bale. Hau listo, hau ere bai, hemen olio tanto botako ziot, gehiago ez, bale, horrelaxe, eta hemen, hau hola limoiakin eta, oso garra, bixigarri, hemen jarriko ziot baizkat, eta pixka gehiago, bale? Eta amaitzeko historia, gauza bakarrik datzi zaigu. Botako ziot hau hemen hola raiauta, eta egin ditu, gaurkua. Entxaladilla berezia, ez da? Bai. Ona, beste erabatea jateko, gure asaloria. Askotan ez dala gustatzen da, hola, maionesak indana hona zen. Bueno, artista, mila esker, ikitituken historiagatik, jarraitu horrela, eta gu hemen jarraituko jau sukaldatzen, eta aldeun neurrian bai laguntzen. Eskerrik asko. Iri, jauna. Bueno, lagunak, bihar arte.